ginen 2007an, segiko Baionako taldearekin, gero iparraldeko jendeak ere bai lagundu gintuen, hori sendotzen, eta gero Gazte Asanblada sortu zelarik, 2008an bere bilbidea egin zuelarik, Gazte Asanbladarekin eta urtez urte joan da handitzen. Gazte Asanbladarekin egukia atseman dugu giroa pixkat berpiztea alternatiboki eta Patsa Plaza gainera Patsa Plazaren historiarekin eta egukia atseman dugu honen okupatzea eta jendeari, euskal munduari beste zerbaiten proposatzea. Dira ere bai nire ustez Ipar Euskal Herriko festa handienak eta Euskal Herriko handienetarikoak ere. Berada hor sartzen zilarik plazara ez zila konturatzen, dena biziki polita ikusten duzu, dena ongi, baina hor esena atzean eta edertasun horren atzean bada kriston lan handia. Ni Patricia Perales naiz, alkate ordea eta gaur etorri gara Baionakoekin ospatzera festak. Gaur printzipioz egon gara hasieran udaletxean, gero iruditzen zaigu ere interesgarria ez, hemengo gazteriarekin egotea, eta horregatik zuekin bildu gara ez. Iruditzen zaigu polita erakustea ze proiektua garatzen ari diren, kasu honetan ez, gaztetzea gustatzen zaigu ezagutzea eta ikustea nola dagoen. Aurten izango da kristona. Sekulako indarra indugu apainketan eta musikalki ere programazioa da kristona. Uste dut azken lau-bost urteetan lortu dugula formatu bat, guk sekatzen ginuen zerbait. Nunbait garai batez ezagutu izan duguna, desagertu izan dena, bai Xilko zen garaian hemen beste giro bat ikusten ginuen. Eta uste dut hori erantzun nahiz edo behar ez montatu dugula orain duguna hemen, Patsa Plazan. Nik uste dut zenidetze hau oso berezia da, ez? Bereziki herri bateko hiria garelako, ez? Biak, Baiona eta Iruña. Badugu gure hizkuntza, gure kultura, eta esan behar da 3 urte hauetan, ez? Indartzen ari da harremana, ez? Ez bakarrik jai egunetan, normalean orain arte egiten zena San Ferminetan eta Baionako jaietan egotea, baizik eta urtean zehar. Aberazgarria da bion artean lan egitea eta gure apostua da hori, indartzea eta sendotzea. Usatzut, Ipar Euskal Herriko momentu politiko garrantzitsua ere badirela, eta horretaz kontziente egin ginela parioa gure herriko festetan ere ez soilik festa egitea, baizik eta militante aktiboak izatea. Eta horrez gain ikusten aldira Patsa Plazan diren mural historiko horiek, plaza horren historia eta Ipar Euskal Herriko historiaren parte bat ere azaltzen dutenak. Bertan ere baituak izan ziren Josi eta Josean. Patsa Plazak proposatzen du bost egunez programa aberatsa, badira bai kontzertuak, bazkariak, festa giroa, badira jokoak, bertso saioak zinez programazioa aberatsa da eta beti bada zerbait egiteko Patsa Plazan. Baionako bestetan igande guziz bezala, antolatzen dugu presoen aldeko bazkari bat. Eta baliatzen dugu Baionako festak izaitea, gogurarazteko alere presoen tematika eta jendea urtarat jubilarazteko. Baionako festa alternatiboak dira Euskal Herrian egiten diren 1000 dinamika edo 1000 festa eredu alternatiboetan tanta bat gehiago, eta tanta bat gehiago horrek eragiten du bai Euskal Herrian. Beste kontsumitzeko beste manera bati dagokionez, bertako produktuak, baina baita festa egiteko beste eredu baten inguruan, balore feministak, euskaldunak, herritarrak. Gazte Asanbladak beste alternatiboak antolatzen ditu, gaur egun ematen den beste ereduarekiko ez baita guztiz ados. Beraz hori da jendea kontsumitzaile huts gisa hartzearena. Gogoeta ideologiko bat badagibela, guk zer nahi dugun, hemengo produktuak, hemengo jendeak lanean aharazten dituena, lantsari duin batekin ari dinerak eta hori guzia, lehen niona. Eta gero aspektu ekonomikoagoak, honek badu ere realitate bat, bere eredu ekonomikoa atseman behar du eta erretablea izan behar du. Eta kasik-aste batez lana da Patsa antolatzeko eta besta denboran ere bada
behar da beste egin, baina badan lan anitz. Eta gale egiten du implikazionea anitz ere, baina beti humore honean eta plaza egiten du jen egitea jendearen zatera. Beraz, nik 5 egunetan diru zaintza lana burutuko dut. Bi txosna ditugunez, bi txosnen diruaren segipena zarduratuko naiz. Eta ezakit gehiago, zer gehiago ingo da, lana edo festa? Piskat nahasketa bat da. Beraz, festilana ingo dut, horako zerbait ingo dut, lagun artean hor. Baldin bada txosnagunearen eta defenditzen dugun festa ereduaren irizpide bat da parte hartzailea dena, ez? Orduan, denek goizala beran parte hartzen dugu zerbaitetan, ardura batean, lan batean. Adibidez programazioaren taldearen lana hasi zen neguan. Gero berantako hasten dira gauza administratiboak, teknikoak, eta gero badira plaza berean egiten diren gauza batzu, baina aitzinetik pentsatuta. Astelehenean hasi gara apainketarekin, apainketak suposatzen du lan asko, nahi baitio gune horri komeni zaion itxura eman, ematen ditugu banderola ezberdinak, banderak. Altal teknikoa dena alik eta ongien pasadadin, gero behin festa hasten dela nahiko bordela baita. Eta nahiko bortitza baita ere bai, 5 egunez lan egitea, goizeko 9:00-tik gaueko 4:00 gehi festa egitea. Egime baita. Beraz, albezain ongi pasteko dena plantan ematen, jasizateko. Ez duzularik txandarik joeten zira poteatzera eta edatera, eta gero txandan zirelarik berriz ere osten eta jendeak segitzatzen. Gaur bestalodiak. Ni aski alferra naiz, orduan usten dut beste ilana, ni heldu naiz azken egunetan, eta hola aprobetxatzen dut, gara gardo pare batzuk lapurtzeko eta ibiltzeko ezker askoin. Patsa plazan egin ditut txandak bai ostegunean, atzo, ostiralean ere bai, zerbitzuan, gironean pasten da bai. Bai, jendea gozoa da eta joanki girone. Piskat erin nintzen, baina piskat beste egin dut, atzo sustut. Biak zaila izanen da lanean sustut. Ezagutzen ditudan jendeekin, aukera da berriz ikusteko jende hainitz, urtean zer ikusten ez den jende hainitz. Eta da momentua ere festa egiteko beste manera batez, euskaraz deia, eta beste giro batean. Aldelarik hasteko jende pizurik gabe eta giro lasaiagoan, onagoan, eta plazer handiagorekin ze bai honan zinez bazarra dela atxamaiten dute. Gero eta gaua aldu delarik zinez bazarra da, jendak mozkorak dira, jendak zozoak atxamaiten ditut, eta patxa plazera aldu naiz giro horren atxamaiteko eta jende simpatikoekin festa egiteko. Ezin momentu hobea da lagunekin eta oroak Baionako herritarrekin elkar festa egiteko, elkar ezagutzeko. Hori uste dut badela puntu garrantzitsu bat, Baionako festetan denak ari gira herritar guztiak, nahiz eta urte osoan ez gien elkarrekin ibiltzen, Baionako festetan bada momentua nun elkar ezagutzen dugun eta elkarrekin lan egiten dugun, beti batek badu zerbaiten beharra, besteak bestearena. Eta uste dut hor konexio batzu sortzen direla herritarren artean. Gu proiektu autogestionatuaren alde gaudela, instituzioetatik bultzatu behar den lan bat, hemen ere ez, martxan dago proiektu bat, eta interesgarria da beti olako proiektuak ezagutzea, gero, konpartitzea beste esperientziak aberazgarriak izan daitezen, gero, gure proiektuak ere gure herrian eramateko, ez? Baionako bestak, dira besta ikaragarrizko bestak, zuritxagaz kalte hainitzekin ere bai, eta orduan niretzat Patsa plaza da, nola egan, New Yorken den eremu berda handi hori bezala, niretzat Baionako bestetan Patsa plaza hori da. Arnasteko, giro hon bat, alternatiboak, parekideak, herrikoiak, eta da pixkat txekatzen duguna ez, hori da asmoa. Lana da, segur, zinez plazer handiarekin etortzen gira goizetan, plazer handiarekin bukatzen dugu gauetan. Zaila da, ez da egan behar, akituak gira eta hor azken eguna besta dugu, bizikifite pastu da, jadanik azken eguna da, pena pixkat ala ere, nahiz eta gorputzak ezin duen segitu, nik segituko nuen festa giro horretan. Patsa plazan oasis bat uste dut badela, Baionako festa hauetan, festa eredu bezala eta giza harremanetan ere bai eredu. Musika, eskaintza kulturalean ere bai eredugarri eta oasis bat uste dut badela, honen guztiaren erdian. Eta festa gune oso ireki, baketsu, tolerante, eta nun jendea uste dut gustora sentitzen den, eta
eta atsegina duen unat etortzea. Euskarari erakusleio bat emaiten duen plaza bat da. Patxa plaza, nire ustez, plaza politena Baionan. Nire lagun bat nahi badut konbentzitu etortzeko Patxa plazara, esaten diot leku atipiko batera etorriko dela, eta handitasun honetan isla txipi bat atxemango duela ondo pasatzeko 5 egunez. Eta egun batez, Baiona osoan izango gira. Bikaina. Estora izan da, 5 egunez, 5 egun gehiago baldin balira, ego beti hariko dira. Oso zailak ziren egunak, hala ere festa izan da. Biziki ederrak izan dira festa horiak, urtez urte gero eta ederragoak direla gure festak. Zun kapo bat, duriz, kaustrapen, bializ, barnean? Nire zangoetan. Zikien zangoetan bai. MC Sebotako gizakia naiz